Eguerdian guztioi, eta eskerrik asko etortza gatik, eta askarrik asko ez sarrerago zarrera gatik. Bueno, esan behar dut ere, ez gatik eta beste lankide bat gatik izan ez balitz, e, seguruna mm, ez genuenela li, liburu hau egingo eta konkretukin nik ez duela liburu hau idatziko, ez? E, ze, esan behar dut ez dela, harik eta oso horreisa izan, e, batetik, mm, nire sinadura dara ez ba, nolabait, diburu pertsonal bat izan behar txuelako, baina bestetik, E, bueno, ba argiari buruzelako eta beraz ba gutxienez gaur egun argia egiten dugunok, bertan ordezkatuta agertu behar zirelako, ez. Orduan e, bueno, batetik hori eta bestetik gaur egun argian ez dauden, baina bueno, bideo honen ibilbidean ba protagonismo handia izan duten pertsona askorentzat ere, ba nobai beren burua islatu behart zuten hor nola baitez. Orduan, bueno, ba, hau izan da, horeka zail bat. E, liburu hau egitea, kosta da, alde horretatik desente. Eta, komentzitutan nago gainera, ba, bakoitzari e, eskatu izan baliote antzeko ariketa egitea, ba, xoruna, liburu bakoitza oso diferentea izango zela, eta denak izango zirela eraberean, ba, bueno, argia zer den esplikatzeko ariketa e, zilegiak, ez? Hau bezain zilegiak behintzat. Beraz, bueno, lehenik eta behin hori, hau ez da... E, argiari buruzko egia bat eta bakarra ezartzeko asmoa daukan lan bat, baizik eta, bueno, ariketa personal bat, pixka bat, zer garen azaltzeko. E, bueno, zer ez den hau e, esaten hasi dut aurkezpena, e, liburuan izen ere ez ezka planteatuta dago, ez gara neutralak. E, askotan, iruditzen zait, errazagoa izaten dela, zer garen esplikatzea ez garenetik abiatuta alderantziz egitea baino eta naiz eta gaur egun niguzte komunikazioaren munduan zenbait guruk bultzatuta egon alako tendentzia bat dena positiboan planteatu behar izatera e, bai esloganak izenburuak eta bar beti alako jarrera eraikitzaile eta baikor eta batzutan inuzente xamar batekin Ni bentsa liburu hau egin bitartean ikasi dut zetz esatearen garrantzia zenbateainokoa den, ezta? E, zeren ez da aztu behar beste batzuk e, gure aurretik argian ezetz asko esan zituztelako gaudela gu hemen e, egun urte bete dituen edabide batean lanean. E, eta bueno, ba, ez ezkoen bila adibidez mila beratzireun eta laro jo ah. e, nuen eta horrekin hasten da gutxi gara bera liburua, ez? e, iruro eta marreko amarkadaren bukaeran ba, bueno, Euskal Herrian bizi izan zen klima sozial eta politiko bero horren ondoren, ba, ordenaren indarrak hasiak ziren ba, gauza bakoitza bere lekuan jarri nahian. Ez? Eta horrek aldaketa garrantzitsu bat ekarri zuen Euskarazko prentsan. E, zeruko argia zena, ordu arte fraide kaputxinoen esku zegoen edabide bat, argia izatera pasa zen eta langileen esku egotera. Ne aldaketa ura fundamentala izan zen eta apustuak ezezko bat baina gehiago biltzen zuen. E, besteak beste, bi familia abertzale nagusiek gultzatu zuten prentsa diglosikoari ez esatea. Ez e, erabakiak eta lana bere izita egongo ziren edabide eredu bat izateari ere ez esatea. Ez Edo eratzen ari ziren instituzioen lanari buruz modu akritiko eta Eta, bueno, onbera, onberegi batean informatzeari ezetze esatea ere. Ez ezko, ez ezko asko, baina ez ezko bakoitzak e, baumen ba omen dauka barruan baiezko bat ere, eta hoien bidez egin du bere ibilbidea argiak. Mm, transizio bukaerako kontu hauek, ateratzen dira liburuan, batez ere hasieran, baina ez esan duen bezala, hau ez da argiaren historiari buruzko liburu bat, ze, bueno, une batean horrelako liburu bat egitea buruan izan genuen, baina e, aukera hori alde batera utzi genuen hainbat arrazoi tarteko. Mm, ba, bueno, ez ditxuk esan duen modua, mende oso bat kontatu beharko zen, izena asko sartu eta beste asko eta zahaztu eta etzen oso bidezkoa izango. Eta gainera, bueno, kontuan eduki behar da zer izan den azken mende hau Euskal Herrian, ezta, e, zenbat turbulentzia, zenbat gora bera eta zenbat ba, ba istilu bizi izan ditugun. Eta horrek nola egin dion Euskarazko prensari. Izan ere, e, Unionetan une honetan kazetaritza euskaraz egiten ari baldin bagara, naufragio askotatik honik atera garelako e, izan da. Eta mundu guztiakin naufragio baten ondoren ezin duzula barkua oso osorik lehen zegoen bezala berrera iki. Ontziaren puskak ateratzen dira uraren azalera eta oiei heldu eta ba, ba, bueno, salvazio txalupa bat edo osatu behar da, ez? Beraz, ba, liburu hau zerbait baldin bada da ura zalera eta iren pusken bilduma bat. E, pusketa hori dira. E, noski kazetaritza zitze egiten da, hau, bueno, ba, kazetaritza proiektu bat esplikatzen, saiatzen den liburu badelako. Baina baita ere hitz egiten da ekonomiaz, e, proiektu hau biziarazteko azpigiturak sortzea eta hien mantentzea ba, izan dilako lan bat e, benetan hemen jende askori lan ordu asko eta bizitzaren parte handi bat eraman diona, ez? Politikaz ere zente hitz egiten da, baina ez bakarri politikaz e, bueno, itzaren zentzu oikoenean, ez? Hau da, agintari batzuek, instituzio batzuetan hartzen dituzten erabakiak, ez? Politikaz ere, zentzu sensu zabalean, hau da, gure bizimodua antolatzeko zer erabaki hartzen ditugun eta nola, ez? Eta eta gainera hori, ba bueno, nolabait elkarrizketan jartzen, bai argia barruan politika hori nola egin dugun, baina baita ere hortik kanporaz e politika eh islatzen saiatu garen, ezta? Eh, barne begirada, kanpo begirada, bueno, bi hoyek gustartzen dituen liburua bada Eta, bueno, hemen gaude urriaren ogeita bian, aktualitateak agindu du e, liburu hau plazara ateratzea, justu kazetarien lanari buruzko debate publikoa ere bizkabat barriz berpiztu denean, ezta? Hora Kataluniako egoerak e, bultzatuta. Mm, uste dut, momentu berezia dela, ze berriz ere maiganean jarri ditu kazetario gure buruari etengabe egin beharko genizkioken E, galdera batzuk, ez? Eta gainera mai gainean jarri ditu intentsitate handiz. Adibidez, nola informatzen dugun e, ba, Katalunian ikusten ari garena bezalako egoerez, mm, ze jarrera hartzen dugun aurrez ezarrita dauden eskemak puskatzen direnean gure begien aurrean edo nondik informatzen dugun barrikadaren alde batetik alabestetik. E, ze hitzekin definitzen dugun ikusten ari garen hori, zer erakustea erabakitzen dugun eta zer ez. ez dira neutralak. Kazetaritza ezin da neutrala izan. Ez da objetiboa ere. Eta hori da gauza bat komunikazio zientzietan guztiz onartu da dagoena, baina gero praktikan gehiagitan e, bazalantzan jartzen dela ikusten duguna, ez? Izan ere, enpresan handiek bultzatutako edabidek beren burua aurkezten dute ba, egiaren kontalari bakarrak balira bezala. Badirudi beraiek esaten dutenak gizarte guztiak onartu behar duela. Eda bideiek ez dira ez neutralak, ez objektiboak, baina objektibatzaileak badira edo izan nahi dute. E, eta askotan ikusten dugu, hemen bizi izan dugu eta bizitzen dugu oraindik ere, zanpatzeko makina bat bezala pasatzen dira ikuspuntu disidenten gainetik, beste realitate batzuen gainetik edo beste ikuspegi batzuen gainetik, ez? Eta askotan plaza publikoan agertzea bera ere eragozten diete bestela pentsatzen duten personei. Edo, erakusten dituztenean, aurretik epaituta erakusten dituzte. Hori ere ikusten ari gara egun hauetan Kataluniako zenbait egoeratan. Bueno, horren aurran, ikustu dut, argia ez dela hori egiten duen edabide bat. Ez gera medio objektibatzaile bat, ez diogu inori gure realitatea inposatu nahi, Guk egin nahi duguna da, debateak e, ireki. Uste dut hori dela, edabide bezala daukagun funtzio nagusietako bat. Eta debate horietako bakoitzean, batzuetan, posizionatu ere egiten gara. Horregatik ere, adierazten dugu argi eta garbi, ez garela neutralak. E, bueno, liburuan saietu nahi esplikatzen beste gauza batzuen artean, e, azken urte hauetan, eta neutraltasun ez horrekin lotuta, gure hildo informatiboaren inguruan zehausnarketa egin dugun pertsonak iruditzen zaite azken urteetako oso prozesua aberasgarria izan dela e, argia barruan. Zan ere, bueno, bat, denon artean adostu genuen zein ziren gure baloreak e, eta hoien arabera nola jokatuko genuen, ez? Uste dut bide berriak orkitu ditugula horri esker, e, eta horren bidez ere Euskal Herriari buruz modu partikular batean informatzea lortu dugula, ez? eta gainera paraleloan nolabait balore oinarrituta gure etxe barrua ere transformatzen transformatzen ari gara. E, ari ginen eta jarraitzen dugu egungarren urte horren horretan ze uste dut gainera benetakoak eta sakonki erradikalak diren aldaketak ez direla inoiz bukatzen, ez direla alako prozesu konstante konstante batzuk. E, sorte handi bat izan da, eta hori ere bada, nik uste eta argia ariburuz hitz egitean, azumarratu den gauza bat, horrelako prozesuak egin ditugula e, taldean, kolektiboki eta berdinetik berdinera modu horizontal batean. Argiako kide bakoitzak baduka aukera eguneroko erabakietan eta autu estrategikoetan zuzenean parte hartzeko, ez? Are gehiago medioaren jabetza ere e, ba, eskura dauka langile bakoitzak bazkide izateko aukeraren bidez. E, Liburuan saietu naiz hori zein garrantzitsua den ere azpimarratzen. Ze, askotan entzuten dugun mantra bat da komunikabideri gabe ez dagoela demokraziarik eta bueno, ba, ez dakita, notizietan askotan espantuak ikusten ditugu ba, edabideetan gertatzen diren gauzen gatik. E, egia da, komunikabideri gabe ez dago demokraziari, baina nik uste argian saiatzen garela hortik arago, arago joaten ere. E, guk uste dugu komunikabideak berak ere barrutik demokratikoa izan behar duela. E, barne antolamendua demokratikoa ez baldin bada, zailagoa delako nolabait informatzea herritar guztiak berdin errespetatuz. E, barne jerarkiak agintzen duen neurrian. Eta zoritxarrez gaur egun edabide gehienetan barne antolamendua nahiko bertikala da, nahiko jerarkikoa eta nahiko urrundago pertsona bat, boto bat kontzeptutik, ustez demokraziaren oinarria dena. Hmm. beraz hori aldatzen ez bada, ez da komunikab gabe ez dagoela demokraziarik, ez dago edabi demokratikorik beraz demokrazia askorik ere ez da egon du. Boo, bueno, e, Horrago kontu asko daude liburuan e, eta kontu batzuk nahiko garbi dauzkagula uste dut, Baina liburu hau ba, zalantza zalantzen bilduma bat ere. Saiatu naiz esplikatzen ere, ba bueno, nik 13 urte daramatzat argian lanean eta esperientzia horretatik oraindik mm, kazetari bezala nire buruarekin argitu ez ditudan gauza asko, ez? E, eta horietatik galdera batzuk ateratzen. Ba, adibidez, nolako harremanak dauzkagun gure informazio iturriekin, zenbateko hurbiltasuna bilatu behar dugun, zein puntura nio inporta zaizkigun gure reportajeetan, gure artikuloetan, agertzen diren pertsona horiek informazio iturri huts bat izatetik arago. Baina baitaren, ere, noiz bihurtzen den iturri batzuekin daukagun urbiltasun harremana mm, menpeko tasun erlazio bat, non jartzen dugun mugaz. Edo injustutzat jotzen ditugu hainbat araurekin, ba, adibidez mozal legearekin, e, desobedienteak izan behar dugula garbi daukagun bezala, e, urbilekoak ditugunek askotan ezartzen dizkiguten mugekin, ea tamaina berean ote garen desobedienteak. Bueno, horrelako zalantza batzuk ere planteatzen saiatu naiz. Izan ere, gazetaritza zalantzaren ofizioa da, ezta? Ni bentsat behin hori irakurri nuen, galderarik ez baldin badukazu, ba, ez duzula benetan merezi duen ezer publikatuko. E, bueno, normalean galderak egiten dituen persona bat naiz, horretarako pagatzen diate, baina bueno, ni gaur hemen galderak entzutera etorri naiz. Orduan, bueno, norbaitek zeo zer gehiago jakin nahi badu, ba ni beintzat ni aldetik bukatu dut eh azalpena. Eskerrik asko.